Kaixo, gaur Jasone Osororen testu bat irakurriko dizuet, Usainean du izena, baina irudia tapatu ingo dut, ze iruditzen zait testu hau hobeto iritsiko dela irudigiri gabe, eta bakoitzak entzuten duna bere buruan imaginatuz. Gero arte. Mahai gainean etzateko eskatu zion, arren eskatu ere. Bazekien gainera eskatu gabe ere, lehenago edo beranduago gertatuko zela. Nola edo hala. Baina mesedez eskatu zion. Ez zuen derrigortzerik nahi. Ez zuen bera beste guztiak bezalako gizontzat hartzerik nahi. Berezia izan nahi zuen. Eta berezia egin nahi zuen momentura. Horregatik, hasierari ukitu espeziala eman zion. Eta arren eskatu zion, mahaian etzan zedila. Arratsaldeko 3 ziren. Apenas zebilen jenderik zokoko karrikan, baina hala ere saltzaileak pertsiana jaitsi zuen. Lokalera itzalaren argia bakarrik sartzen zen. Kanpoko munduari betileak jaitsi zizkion mairuak, inoren begietara itxu beraz edein, barruan gertatuko zena. Naiz eta berak ere ziurrez jakin zertan ari zen. Hitzik esan gabe, neska gazte ilehoriaren gorputzari begiratzen zion gizonak. Mahai gainean etzanda. Neska ausarta. Ez ezagun batek agindutakoa ezer esan gabe betetzea ez baitzen gauzarik arruntena. Baina aurreko egunean elkarri bota zioten begiradan sumatu zuen ura ezberdina zela. Mairua, ilehoriaren begi urdinetara erori eta itsasoko olatuek eztirik gozoena jarri zioten irudimenean aurreko egunean. Ordutik egarri zen. Halare ikaratuta zegoen. Ordura arte ez zuen hain gertu horrelako azal txuririk ikusi. Eta haren garbitasunaz beldurtu egin zen. Ume txikien lainotasuna etorri zitzaion burura. Horregatik, poltsikoan zeraman limoizko goxokia atera eta neska gaztearen ahoan jarri zuen. Berehala izan zuen gorputz hura ukitzeko desioa. Baina uko egin zion. Soinekoaren azpian eskutatzen zen haragiak isurtzen zuen usainarekin, nahikoa zitzaion bere barruak sutzen hasteko. Osorik usaimenaz harakatu nahi izan zuen ilehoriaren gorputza. Behetik hasi eta bazter debekatuetan, ahalik eta zaporen ahasketa handiena mingainean igarri zuen arte. Ahal balu, neskaren arima bera ere arnastuko luke. Haren baitan sartu eta biek bat egin arte. Neskaren oinak hain ziren txikiak, orkatilan orein bat ikusi zion. Naturaren kapritxora eginiko tatuajea. Mairuak etxean entzuna zuen oreinak ilargiaren enkarguz bidalitako seinaleak direla. Gerritik gorako oreinek pertsonaren izaera razionala markatzen dute. Handik berakoek pasioa. Ilehoriak orkatilan orein izugarri polita zuen. Eta eskuak finak. Besoetan apenas zuen hilerik eta lepaldea tantaz estalia zeukan. Gizonak ere eskuak bustiak zituela igarri zuen, baina ez zen ez kanpoko temperaturaren ondorioz. Umeltasun hura zirrarak sortzen zuen. Gorputz osoan edatzen hasia zenak. Mingain puntara iritsi eta miztoarekin bat eginez, ahotik behera ihes egiten zuenak. Halako batean, neska ilehoriak begiak ireki zituen. Mairuak aulki bat hartu zuen, mahaiaren aurrean jarri eta bertan eseri zen. Neskaren gorputza aurrez aurra zuen. Justu, begiak gainetik geratzen zitzaizkion eta ertzetik begiratuz gero, neskaren gorabehera guztiak suma zitzakeen.
Eroso sentitzen zen tentsio hartan. Gustura. Mahai gainean zegoena berarentzat norbaitek opari gisa bidalitako panpina izango balitz bezala. Portzelanaz eginiko andrakila. Horregatik ematen zion beldurra ukitzeak. Apurtu egingo ote zen edo. Ez, nahiago zuen begiratzea. Beldurrik? Barkatu, burua altxatu gabe. Gizonaren galderak ezustean harrapatu zuen neska. Ea beldurrik duzun. Mairuak aulkian segitu zuen, neskaren ahoan ezpainen mugimendua imaginatzen zuen bitartean. Ez uste dut. Eta eskua inkontzienteki sabelera eraman zuen. Urduriz egon guztietan gauza bera egiten zuen. Ongi da. Orduan, gizona altxatu eta mahaira inguratu zen. Ile-horia begira zuen. Baina oraingoan etzen izutu. Mahaiaren bueltan ibiltzen hasi zen, atzamarrez ertzak ukitzen soinu berezi bat sortuz. Ile-horia begira. Eta mairua, batera eta bestera, goiti behera, ezker eskubi, mahaiaren bueltan jira eta gira. Mahaiaren ertzak ukitzen eta soinu berezi hura sortzen. Bi eskuekin hartu zuen neskaren oina, ezkerrekoa. Epela zegoen, gizonaren esku beroen artean hotza aukeran. Behatzak miatu zituen. Txikienari heldu eta batera eta bestera mugituz. Lodiarekin gauza bera eginez. Eta azpiko aldean atzamarrez masajea eman zion. Esku batekin oratu eta bestearekin oin txikian igurtziak egiten zizkion. Horren gauza txikia existitu zitekeela sinetsi ezinek. Gero, eskua. Kafesne koloreko atzamar finen artean hartu zuen neska gaztearen eskua. Eta haren atzamarrak bere esku artean, noizean behin musu ematen zien. Eta derrepentean, ahoan sartu eta mingainaz ferekatzen zituen. Arauri gabeko jolas hartan, urrena, neskari berari sartzen zion eskua ahoan. Begiak itxita zituen andrakila haren aurpegian harridura marrazten zen. Plazeraren keinua etengabeko borrokan ari zen seinale. Berak, neskak, intsentsuaren zaporea hartu zien mairuaren atzamarrei, eta nondik nora ibili eta erabili etzekienean, orduan, gizonak berak egiten zion sartu irtena. Bere eskuaz aurrena, neskaren eskua sartuz urrena. Ile-horiaren ahoan orain, mairuaren mingainaren menpe gero. Eta engabean, txistuaz eskuak putzulikitz bihurtu arte. Eskuak oliotan busti zituen, freskagarri gozo baten esentziaz jantzi. Mahai gainean zegoen gorputzera aurreratu eta han bertan, soineko altxatu ere egin gabe, apenas ukitu gabe, ile-horiaren azala aztatu zuen. Sabelean behera luzatu eta txilborra estali arte. Gora egin eta titiburu tenteetan jardun zuen, beti arropen gainetik. Eta lepora iritsi zenean, lehen aldiz ezpainak josi zituen azalean. Estreinako musua. Eta bakarra. Neska bustita zegoen erabat. Dendan sartu eta gizonak mahaian etzateko agindu zionetik zegoen bustita. Are gehiago, aurreko egunean mairuak eskaparatearen beste aldetik begirada hura bota zionetik zegoen bustita. Lagunak, esnatzean, gelan usain arraro bat sumatu zuela esan zuen. Berak, ile-horiak, ez zion ulertu, baina gozaltzera joan zirenean ere kalean usain arraroa zegoela komentatu zuen lagunak. Eta bera, ile-horia, bustita zegoen, dutxatzerakoan gelpote osoa gastatu bazuen ere. Ibiltzerakoan igarri egiten zuen hankarteko umeltasuna. Baina etzen konturatzen lagunak aipatzen zuen usain berezi hartaz,
Naiz eta bazkaltzerakoan ere, gauza bera errepikatu zion. Ditxosozko usaina Maroko aldeko ezaugarrietariko bat izango da. Orduan ere, ez zion kasurik egin. Eta orain, patxuli artean edatzen zen lurrunean, hile horiak, ez zuen plazeraren usaina besterik hartzen. Zure usaina gustatzen zait, bota zion derrepentean Mairuak. Beste ezer esateko astirik ez zion eman. Pertsianak altxatu, neskaren soinekoko zimurrak ahalik eta gehien lixatu, eta eskua emanaz, mahaitik altxarazi zuen. Atea zabaldu eta berriz ere, Maroko aldeko herri batean, turista zen portzelanazko hile horia. Eta fini, ia gustatzen zizuen. Beste bat arte, zaindu, aio!